pas. Il faut oublier, tout s'oublier. Ne me quitte pas. Asko, eh? Asko dauz. Baina perioa inorga, esango nuke. Bueno, ba, garaikidea. Hiri ikustezinak eta lokal binorena. Lindsay Kempsen edo zein. Barandiaran hori bai maisua. Nik oraindik bere gauzatxoak eta euskat beti mesanotxean, ez? Bere liburutxoak, berak zelan egiten zituen gauzak eta gauza bategaz akordatzen naiz. Berak esaten zuen, ba ez dakit ja Alemaniatik bere ez dakit zemakarren ikasketak eta eginak bere maisu bati galdetu zion. Bon, orduan munduko nora jo beharko nuke jarraitzeko ikasten eta beha, bestek esan zion zure herrira joan eta zure etxetik mundua ikusi, ez da? Hori esaten zuen berak behintzat, eta netzako hori errebelazio bat izan zen, eta hori saiatzen naiz hori egiten. Kresala, itxasue, Gasteiz, ba nere iria, ez da? Bere altxoan edo hartu ninduen tokia. Je t'inventerai des mots insensés.